Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, onat magazinera, gaur hortzeguna dugu, urtarrilaren 19. eguna, eta gaurkoan elkarrizketa interesgarri bat izanen dugu, eta horretaz gain ere parlamentuan egon gara. Elkarrizketa jauzi ekosozialeko kide bati eginen diogu, eta jauzi ekosoziala zer da? Bueno, hain zuzen ere, atzo bertan aurkeztu zuten ekimen berri bat da, eta bere helburua jauzi kualitatibo bat ematea Euskal Herriko ekologismoan. Hortaz, jauzi ekosoziala. Haiek azalduko digute zertan datzan, zein diren haien perspektibak, helburuak, eta nola artikulatuko duten mugimendu hau. Bigarren kontu hori aipatu duguna, parlamentuan ere egon gara, legebiltzarkideei, zenbait galdera eginez alde batetik sedizioaren lege berriaren inguruan egin diegu kontsulta, haien balorazio eskatuz, eta horretaz gain, Nafarroko entitateen mapa berri baten inguruan ere galdetu diegu, izan ere kontuen ganbarak, aldarrikatu du aspaldidanik Nafarroko eskualde eta udalerrien mapa nolabait ere ez dela 21. mendekoa, ez dela oso efizientea, eta hor ere aldaketak eman behar direla. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Urtarrilaren 19 zen, 1829an, Johann Wolfgang von Goetheren Fausto ezaguna estreinatu zen. 1983an, Bolivian poliziak Klaus Barbie kriminal nazia atxilotu zuen. 1986ko urtarrilaren 19an, Enrique Tierno Galván, espainiar politiko eta katedratikoa, eta 1979tik 86ra arteko Madrileko alkatea hil zen. Eta 1987garren urtean, 30 urteren ostean, Yasir Arafat Hebronera itzuli zen, eta Israelek kontrolatutako Gazako azken hiriaren askatzea ospatu zuen. Ikus dezagun aste honetako agenda baita ere. Hortzilarean, Bar Gloria Nerea Ibarzabal Salegiren liburuaren aurkezpena Zaldiko Maldiko elkartean. Nerea Ibarzabal 1984an, Markina Xemeinen jaioa, bertsolaria, idazlea eta kazetaria da, eta hau da bere lehen eleberria. Atxaldeko 7:30 izanen da hitzordua. Eta Laba gunearen itzali telefonoak antzerki zikloaren barne, hitz esana antzeslana Mejillon Tigre kolektiboaren eskutik. Arratsaldeko 7:00 Laban, sarrera 8 euro. Larun batean, Charlie eta Txokolatezko fabrika filma Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 6etan. Sarrera euro bat, txarteldegia filma hasi baino ordu bat lehenago zabalduko da. Baita ere, Joseba Sarrionandia idazle famatuak eta Ines Osinaga abeslariak katuen kontuak emanaldia aurkeztuko dute datorren urtarrilaren 21an larun bata Tafallako kulturgunean. Emanaldia 7:00 izanen da eta sarrerak dagoeneko salgai daude 6 euroren truke. Eta igandean, Euskal Telebistako Goazen sail arrakastatsua baluarten bueltan izango dugu Goazen 9.0 kontzertua emanaldiarekin. Telesaileko protagonistek kontzertu bira berri bat hasiko dute eta gurean pertsonaia ezagunak eta berriak elkarrekin arituko dira denboraldi ezberdinetako kantak eskainiz. Ikus ditzagun egunkarien azaletan, ze berri ditugun. Diario de Navarran argazki handi batean, Osasunako jokalariak ospakizunetan, eta izenburuan Zoramena Sevillan. Osasunak balentria bat gauzatu du kopan, bi aldiz kontrako markagailua berdindu eta penaltietan irabazita. Bertze lerro buru handi batean berriz, Nafarroako medikuen sindikatuak greba mugagabeari eusten dio otsailaren batetik. Bere esanetan osasun neurriek ez dute zerikusirik bere aldarrikapenekin. Bertze lerroburu batean, Adan Erok eta Saiasek baja eman dute UPN-en, baina ez dute eserlekua utzi. Berri garrantzitsu batean, Diario de Notiziasen Nafarroko ospitale publikoetako medikoak grebara otsailaren batetik aitzinera. Medikuen sindikatuek lehen batzarra egin du, baina oraindik bertze 3 falta dira behin betiko erabakia hartu aurretik. Argazkian Osasuna
handira pasatzen da. Balentria kopako txapeldunaren zelaian final laurdenetan sartzeko. Eta berri gehiagotan Iruñean bere zekorra hamburguesekin arrakastatuen Abeltzain ustalaria ezagutu dute, eta elurrak Iruña estaltzen du, eta zirkulazioa zailtzen du Nafarroko erdialdean eta iparraldean. Gara egunkarian berriz bertze lerroburu ezberdin bat. Bihotzeko kirurgien herenak gehienezko itxaronaldia gainditzen du EAN. Osakidetzako legezko itxarote muga gainditu zuen ebakuntzaren zain zeuden pazienten guztizko ehunekoa, uztailaren 15ko 100,7tik abenduaren 13ko 109,7 igaro zen. Argazkian paisaia zuritu bat karretera baten albo banatan, eta izenburuan urteko lehen elurte handiak zuriz betetzen du herrialdea. Gehiegi batzuentzat, gutxiegi besteentzat. Berri gehiagotan, foro sozial iraunkorrak amaitutzat emango du bere ibilbidea larun batean, eta errefuxiatuei dagokienez Espainiako gobernuak Gasteizen proiektatutako zentroari kritikak. Berri egunkarian baitere foro sozialaren gaia hartu dute. Foro sozialak ibilbidea bukatuko du, helburu ia denak bete dituela erabakita. Duela 10 urte gatazkaren konponbiderako eman zituen 12 aholkuetatik, 10 lortuta edo lortzeko moduan daudela adierazi du foroak. Estatuen biktimen arloan utzi du egitekoa batez ere. Argazkean helikopteroaren hondakinak atzo Kiev ondoko Brovary hirian eta izenburuan Ukrainako barne ministroa hilda, eren helikopteroa erorita. Gutxienez 14 lagun hil dira Kiev ondoko Brovary hirian, horien artean barne ministerioko goi kargudunak eta airekoak jo duen eskola bateko 3 haur. Fiskal nagusiak helikoptero istripua izan dela aipatu du, baina adierazi du hipotesi guztiak ikertuko dituztela. Berri gehiagotan, Errealak eta Atletikek irabazi egin dute, eta erreformaren kontra aterako dira gaur Baionan. Eta Euskal Herria irratian. Berri nagusian, gobernukideak aurrez aurre jarri ditu medikuen esklusibotasuna ezabatzeko aukerak. Maria Txibite, Nafarroko presidentea presta azaldu da neurria kentzeko. Mediku sindikatuaren greba saiesteko. Kide dituen geroa bai eta ahal dugu ez daude ados. EH Bilduk ohartarazi dio desleialtasuna litzakela aurrekontu akordioarekiko. Alboko berrian berriz, Lazaro Elizalderen hitzak lehen mailako arreta indartu beharko litzateke bereziki. Eta azkenik, osasuna, final laurdenaren bila, areriori gogorrenaren aurka, penaltitan irabazi zion Sevillari. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna aurrera joan ahala elurkota igotzen joango da eta egunaren hasieran elurra kota baxuetan egingo badu ere, arratsalde gau partean mendi gailurretan baino ez da egingo. Zaparradak sarriak izango dira berriro eta noizbehinka mardulak izango dira, batez ere Kantauri isurialdean. Goizaldean eta goizean goiz zenbait tokitan ekaitzak jo dezake oraindik. Mendebaldeko haizea zakarra izango da tarteka batez ere arratsaldean. Temperatura maksimoak 2-3 gradu igoko dira, baina giroa negukoa izanen da oraindik. Eta ostiralean prezipitazioa urriagoa izanen da. Goizetik aurrera euri txikia eginen du noizbehinka aterrune luzeekin. Hala ere, hotz egiten jarraituko du eta elurkota 800.000 metro artean egongo da orokorrean. Temperatura maksimoak gradu pare bat jaitsiko dira, iparra haizea nagusi, batez ere Mediterraneo isurialdean, eta arratsaldetik aitzenera kostaldean haizeak ekialdetik joko du. Aste artean hain zuzen ere, aurkeztu zuten Donostian jauzi ekosoziala, izeneko dinamika berria, dinamika ekologista berria, eta horren kidea den Juan Gorostirekin egonen gara gaur arratsaldean berak pixkatu beha azaltzeko zertan datzan, zein diren helburuak, ez dute gainera bakarrik dinamika aurkeztu, nolabaiteko talde hau baizik eta kanpaina batekin hasiko direlako, haien luxua
gure fakturak izenekoa, eta beraz, izanen dugu, plazer handiz gaur atxaldean, Juanekin solasteko aukera, kontatzeko, zer den kontu guzi hau. Atxaldeon, Juan. Atxaldeon. Bueno, atzo asteartean, markatu aurkeztu zenuten, jauzi ekosoziala dinamika, gainera eguraldi txarrarekin, ematen zuen negua etzela etortzen, baina azkenean etorri da. Juan, zertan datza, nolabait ere modu erreix batean guk ulertzeko jauzi ekosoziala, zer da dinamika hau? Dinamika hau, esan genezake prozesu bat dela, batez ere prozesu bat da, orain dela ja urte pasa abiatu zena, hainbat talde ekologista, Euskal Herriko talde ekologistak elkartuz edo komunikazioa bere artean bizkortuz sortu zena, eta lau lurraldetako taldeak eta personak, eta handik lehenengo urrats bezala ikusi zen enkontru bat beharrezkoa zela. Mugimendu ekologistaren ezaugarrietako bat Euskal Herrian dela halako lekuan lekuko dinamikak ematen direla, baino falta dela zerbait dinamika horiek elkarrekin jarriko dituena. Eta orduan horra zen lehen urrats bezala topaketa batzun prestaketa, eta topaketa horiek Portugaleten gertatu ziren, egin ziren irailaren bukaeran, urriaren hasieran, joan den hilabetetan. Eta ura izan zen nolabaiteko halako konfirmazio bat premia horrena. Jende haunitz elkartu ginen, leku guztietakoak, Bizkaiakoak gehien bat baino Portugaleten geudenez, baino baita beste lurraldetakoak, adin guztietakoak, jatorri guztietakoak, eta orduan pixka bat hor gertatu zen konfirmazio hori, ez? Alegia problematika pilpilean zegola, adar asko zitula, eta beharrezkoa zela bakoitzak bere egoera edo bere sensibilidade edo bere burruka zehatzetatik zerbait globalagora pasatzeko. Eta orduan horre egin zen azken egunean asamblea bat, 100 gora personek osatutakoa, adin guztietako jendea, gazte asko, eta orduan hor lehenengo urratsa eman zen, edo bigarren urratsa izan ziteken, baina dinamika hau martxan jartzea. Orain gaude, tarte honetan, hilabete hauetan, eman den prozesuaren hurrengo emaitzan. Hau da, ideia usaretu, herrialdez herrialde jendearekin topo egin, eta nunbaitetik eutsi gaiari, ez? Oso gai zabala eta sensibilidadea anitzekoa da. Eta orduan horregatik zentzua du kanpaina batekin abiatzea ere. Ikusi genuen bilera hartan agian energia eta klimaren problematika zeudela lehen lerroan, besteak gutxiago egin gabe, baino momentu honetan aktualidade erabatekoa duten gaia dira, eta horri lotuta abiatu da kanpaina hau, edo iragarri da kanpaina hau pobrezia energetikoaren ingurukoa. Beraz, Juan, ulertzen dut, orain jauzi abiatu duzuela, baina honen aurreko pausua nolabait ere ekotopaketa horiek izan zirela, aipatu duzu gaietik, baina ekotopaketa hauek arrakastatxoak izan zireneko, sensazioa izan zenuten, zer muzkoak izan ziren zuen balorazio? Egia esan bai, beti dago galdera, ez? Beti dago zalantza, holako zerbait antolatzen danean, eta printzipioz intentzio eta gogo handienarekin jendeak erantzungo duen ala ez. Eta egia esan erantzun oso ona izan zen. 2 egunetan, 3 egun izan ziren, 2 egunetan mahai inguruak, aurkezpenak, eztabaidak eta bar, eta 4 areto eta 4 aretotan jendea haunitz, jende pila, 500 inguru
persona hurbildu zen, parte hartzen batean eta bestean, eta orduan sensazioa zen benetan berotasun bat zegoela, gogo bat zegoela, eta merezi zuela horren aurretik egindako esfortzuak, bai. Zuk ere gozatu zenuen, Juan, ezakit izan zenuen aukerarik, zu pentsatut, karo, antolakuntzan egongo zeinen, pixkat ere buruari emana orduan, ezakit izan zenuen aukera ere bai, itzaldiren batetaz eta gozatzeko. Bai, izan nuen, eta gainera saiatu nintzen ahalik eta gehienetan egoten, batzutan batetik bestera pasaz ere, ia nun kokatzen nintzen honen, eta egia esan oso aberatsa izan zen, gozatu handi bat, ze jendea ezagutzen duzu medioetatik, esan nahi dut jendea aditu bezala edo mailetan eta zetorren jendea ezagutzen duzu, batzuk bai, beste batzuk ez, eta horrela hainbeste jende olako disposizioan eta zuzenian beraiekin solasteko aukera eukitzea, gozatu handia izan zen, eta nik behintzat oso pozik bukatu nuen. Eta ustez, sensazioa olakoa izan zela, ez? Beraz, Juan, hor izan zen duten lehenbiziko pausu hori, nolabaiteko indar metaketa txiki bat, ulertzen dudanez, eta gero horren jarraipena ematen ari diozue, hain zuzen ere, aste artean aurkeztu zen duten jauzirekin. Galdetu nahi dizut, Juan, lehenik eta behin izenaz bera, jauzi ekosoziala da, jauzi hori egiten da deigarria lehen momentu batean. Zergatik jauzi? Jauzi baten premian gaudelako, ustet egoera berak jauzi bat eman duela, jendearen kontzientzian ere, hau da, beti egonda jendartean halako sensibilidade ekologiaren inguruko, edo inguru giroaren inguruko kezka bat, sensibilidade bat, baino sartu gea egoera batean nun ja ez dagoen zalantzarik larrialdi batean gaudela. Hau da, kezka batetik larrialde batera, eta larrialde batetik orain irtenbidetara pasa behar dugu, ez? Orduan hor jauzi batzu daude, jauzi jabetzen ari garelako arazoen, ze pluralean hitz egin behar dugu, arazoen neurriaz, eta baita ere jauzi gure aldetik, jauzi baten beharra jendartean, ez? Hau da, jendea artikulatzeko, elkarrekin kontaktuan jartzeko, sensibilidadeak ezagutzeko eta batzeko horren beharrazak, eta maila horretan ere jauzi bada. Orduan, gaiak badu aldaketa kualitatibo bat, jauzi batena, ez da progresiboa, honek beste maila bateako errealitate bat edo garrantzi bat edo larritasu bat hartu du, eta gure aldetik badago jauzi horren isla izango den elkartze premia bat. Juan, gainera, pentsatzen dutzuk hau nolabaiteko ezagutza batetik eta esperientziatik erraten duzula, zeren, parte hartu duzu, zuk ere bai hemen Hego Euskal Herrian eta bertze toki batzuetako mugimendu ekologistetan, eta hala ere, nolabaitera ikusita perspektiba hori, Juan, bai baduzu sentsazioa momentu ezberdin batean gaudela, zeren egia da ditzetan erraten dugula 70. hamarkada horretan eta, egontzela mugimendu potenteak, ez dakit erran dezakegun bigarren olatu batean gauden. Nik uste egoera arras diferentea dela. Bai egia da, nik parte hartu nuen, gazte nintzela 70. hamarkadako bukaeraldean Euskal Herrian egon zen, tagian egon den herri mugimendu potentenetakoan, batera izan liteke, momentu hartan bi adar zeuden, herri mailan dinamika oso indartsuak zeuzkatenak, alde batetik zen frankismoaren bukaera eta errepresioaren kontrakoa eta amnistiaren aldeko eta mugimendu bat oso indartsua. Eta bestetik egon zen, hala ustekabean sortutako mugimendu bat energia nuklearraren aurkakoa. Hau da, bazeuden garai hartan halako plan bat zegoen, Euskal kostaldean eta baita Tutera aldean lau zentral berri eraikitzeko plana, Bilbotik lerro zuzenean 15 kilometrora eta kostan
berrogeita hamar kilometroen lerroan, beste bi zentral nuklear egiteko asmoa. Hori hartu zen oso esparru zabalean, esan nahi dut, sensibilitate oso diferenteak zeuden eta joera politiko oso diferenteak zeuden mugimendu hartan, halako agresio bortitz baten intentzioa bezala, eta gertatu zen halako mobilizazio erraldoi bat, geldiarazi zuena zituna bai Ean, Bizkaian, eta bai Deban, Gipuzkoan, pentsatuta zeuden, planifikatuta zeuden zentral nuklearren proiektuak, eta aurreratuen zegoena Lemoizekua azkenian geldiarazi egintzen ere, izan diren sekulako mobilizazioen ondoren. Baino, esaten izun, nire ustez, behintzat, eta denborak ematen didan perspektibarekin, arras egoera eta momentu eta esan nahi diferente batean gaudela orain. Ura Batzuk bizi erraten izan zen. zuten, Juan, baita ere, hori etzela izan mugimendu ekologista bat, baizik eta, zehazki antinuklearra, eta, ikusi beharko zela, ze puntotaraino hori ere mugimendu ekologista bat zen, batzuk aipatzen dute horretan bilakatzeko aukera zegoela, hori bai. Bai. Izan zen mugimendu, nik uste ezin zaiola mugimendu ekologistaren izena jarri, bere hartan, ezin zitzaiola jarri, zen oso garbi helburu zehatz eta oso gaina irudi oso garbi bat zeukana, ze Lemoizko zentrala egiten ari zen metodo frankistetan, hau da, baimeni gabe eta inungo konsultari gabe eta inungo konsiderazio gabe jendearekiko, eta orduan simbolo bat bihurtu zen. Eta simbolo horren inguruan nolabait agresio bortitz bat ikustezan, ez? Olako zentral bat, gainea mobilizazioa areagotzen ari zen denboran, gertatu zen Estatu Batuetan, Lemoizko zentralaren kalkoa zen teknologia berdinarekin, enpresa berdinarekin eraikia zegoen 3 Mile Islanden Harrisburg herrian zegoen zentral batek istripu bat izan zuen, oso istripu larria, eta horrek ja alarma guztiak piztuarazi zituen, ze suposatze zuen, hola bizi genuen guk behintzat, arrisku hori, hau da, zentral bat egiten nahi dira zure etxe onduan, nolabait esateko, euskal populazio handienaren pare-parean, eta horren pareak dauka istripu bat, etzela katastrofikoa izan, txiripaz, ez? Orduan horreia alarma guztiak piztu zituen, eta bilakatu zen mugimendu bat benetan herrikoia, herri guztietan, auzo guztietan zegoen talde antinuklearren bat, bai izena hori zeukan, baina gero bai akademian, garai hartan, bai beste esparru iritzi publikoa esaten den horretan, bazegola sensibilitate oso zabaldua, eta garai hartan izan ziren lehenengo hauteskundeak, esate baterako, Eusko Parlamentuko lehenengo hauteskundeak, eta Nafarroako Parlamenturako ere bai, eta hor islatu zen baitare zatiketa bat, eskuinak zentralaren alde zegoen, Eusko Alderdi Jeltzalea barne alde zegoen, baino bere basean, Eusko Alderdi Jeltzalearen basetan, herrietan eta batez ere leku hauetako herri ingurutan, bere jendea ez zegoen alde, inundikan ere. Eta orduan hor posizio ambiguo bat jokatu zuen, ambiguoa neurri batean, ez? Bere aldeko posizioa oso garbia zen, famatuak egin ziren garai hartako buruzagien Arzalluz jaunaren esaldiora, zen nahi zute aza jaten eta kandelakin bizi modu hortara itzultzea eta hauta bestea, holako demagogiakin ibili ziren oso modu garbian. Eta hor gertatu zen beste fenomeno bat eta gauzak aldatzen dituna baitare erabat, ez?
ez dakit honen inguruan hitz solastea merezi duen, historia pixka bat egitea, ez dakit Gorka zuk Dugu, esan, Juan, horretarako aukera zentratzeko zehazki mugimendu antinuklearraren nondik norakoetan, eta horrek ze paralelismo dituen gaur egungoekin. Edo zein kasutan bai hartuko dut, ari hori Juan, eta galdetu nahi nizun, hori errepikatzea bai zaila izanen dela ez, aldaketa klimatikoaren kontuak, larrialdi klimatikoa, bueno, ez dakit nola erran, kualitatiboki bere izaera ere ezberdina da, ez? Gauza bat da, Bilbo inguruan egin nahi dizuten alako, ez? Zentral bat, proiektu handi bat, eta bertze bat, ez dakit, aldaketa klimatikoa moduko afera, pixkat abstraktu eta urrun bat, ez da? Bai. Bistan da, nik uste gauza asko aldatu direla, gauza asko aldatu dira egoera historikoan, soziedade bezala asko aldatu gea, egoera politikoan eta munduaren egoeran, ez? Nik orain ikusten ditudanean, garai hartako gertakizunen inguruko dokumentalak eta pelikulak eta hau eta bestea, ez? Eta baita burruka politiko, soziopolitikoen ingurukoak, ematen du 200 urte pasa direla. Osea, nik dauka sensazio bat, orduan egiten genitun gauzaiek orain ezinezkoak direla. Eta ez da posteko arrazoia, ze ematen du halako momentu artesanal bat bezala bizi genuela, ez? Hau da, jendeak egite zuela nahiko modu espontaneoan eta bere kabuz eta komunikazio hori gabe apenas eta oso modu primarioan egite zitula bere ekintzak, bere gauzak, bere aldarriak, bere informazio aleginak eta hau eta bestea. Noski, ez zegoen internetik, ez zegoen sare sozialik, ez zegoen txuribeltzeko telebista bat, kate bat edo bi. Eta orduan, ez zegoen olakorik, eta esaten izun, sensazio bat oso artesanalarena, ze bagenuen beste osagai bat, guk behintzat Euskal Herrian bizi genuena, eta zen momentu bat transizioa gero deitu zitzaiona, politikoarena, eta zen estadua bera, estadu espainiarra, hau da momentu batean harrapatu genuela, nolabait esateko. Hau da momentu batean zegoen, eta aldaketa momentu batean. Eta horrek egite zuen halako hutsune batzuk gertatzen zirela. Pentsa ezina da momentu honetan orduan egiten genitun ekintzak eta aldarriak eta bar, gaur egun egitea, gaur egun dagoen estatuaren nolabaiteko sendotasun eta kontrol aukerekin. Hau da, gaur egun estatuak ez dizu uzten zirrikiturik olako dinamikak aurrera ateratzeko. Dena dago askoze kontrolatuagoa, dena dago askoze zorrotzago begiratua, orduan egiten ziren ekintzak, egiten ziren aldarriak, eta ez zegoen isunik, ez zegoen jazarpenik, jazarpena zegoenian tiroka ziren, eta orduan horrek ere dinamika espiral batean sartzen gintuen, eta hildakoak ziren, eta zauritua zeuden, eta horrek egite zuena da, oraindik areagotu jendearen haserrea eta sumina, eta orduan hortik nolabait estaduaren aldetik eta enpresa handi hauen aldetik eta bar ikuste zan, ze buru argiak ere bazeuden hor, ikuste zan bide horretatik etzi joaztela ondo, eta nolabait momentu zalapartatxu taldakor eta transiziozko horretan harrapatu gintuen egoerak, eta horrek beste arrazoi batzuk ere badira, lehenengo petrolioa krisia izan zen, energiaren iturrien beharraren birmoldaketa bat egon zen kalkulen arabera, hasieran pentsatze zen Estatu Espainiarrean sekulako energia iturri beharko zirela, gero ikusi zen hori etzela horrela, industrializazioaren, Europa mailako industria guztiaren birmoldaketa bat gertatu zen, faktore asko gertatu ziren. Orduan, galderaren arira, nik esango nuke baitare beste elementu badagoela, guzti honi lotuta, eta da jendea bera aldatu egin dela. Hau da, eta datu bat esatearren, ez? Nolabait, nik esango nuke,
Orain dela gutxi lagun baten, Bilboko lagun oso ezagun baten, bere familiagatik eta bere izenagatik kidea zen lagun baten liburu bat publikatu du berak, ja ni baino adinean aurrerago gizon bat, Pedro Ibarra du izena, publikatu du liburu bat, baina hemen ondoan daukat, Memoria del antifranquismo en el País Vasco, ez da liburua, erakutsiko dut, justu eskuartean daukat, eta datu hori Promozio momentua. azpimarratzeagatik. Liburu honek dauka bere esplikatzen du garai hartako bere ibilbidea, oso persona berezia zen, zebera zetorren Ibarra familia oligarkiko batetik, Neguriko familia batetik zetorren gizon bazen, gazte bazen garai hartan, eta esplikatzen du nola izan zen bere ibilbidea mugimendu sozialekin eta abokatua zen, eta nola bere prozesua herri mugimenduena olako oligarkia batetik herri mugimenduetara hurbildu eta txertatzeko eta bere bizimodua hortan eramateko. Eta liburu honek dauka gauza bat oso nabarmentzekua, harrigarria egin zitzaidana, baina oso esanguratsua esplikatzen saiatzen ari naizen honen inguruan. Eta da, liburu honen bukaeran dago zerrenda bat. Zerrenda bat izen abizenekin. Eta zerrenda hori, ez dakit, baino igual, ez dakit, zenbat orrialde, milaka personaen izena daude, izen abizenak. Izen abizenak, horrela jarrita, lerratuta. Orduan, esaten du, ez ginen laukatu, jende pila geunden, eta izen abizenez jartzen ditu Bizkaian bakarrik. Orduan, gauza harrigarria da, ze jende hori gaur egun modu horretan ez dela existitzen. Modu horretan, hori da nabardura. Hau da, existitzen da, jendea engainatua, jendea kezkatua eta militantzian maila askotan dabilena. Baino, jende horren ezaugarri bat bazen, eta zen jende horrek utzi egiten zitula bere karrerak, bere aurreko bizimoduak, inkluso bere jatorri soziala, eta buru belarri sartzezela edo sartzen ginela unibertsitatea utzi eta fabrikan, gure jaioterria utzi eta auzo, ez dakit, Bilboko edo Donosti bazterretako auzo batean bizitzen, eta bazeon halako joera bat, pixka bat zetorrena munduan zeharreko mugimendu antikolonialista eta iraultzaileen karietara, ez? Hori momentu honetan aldatu da. Ez da bakarrik aldatu munduaren estatuen eta ekonomiaren eta enpresen eta egitura eta funtzionatzeko modua. Baitare aldatu da orduan genuen kontrakotasun sensazio garbi bat. Hau da, hor daude botereak eta hemen gaudegu. Kontrakotasun hori asko ez dakit nahastu eginda, ez? Nik uste hor dagoela aldaketa handi bat, eta horregatik esaten dut antzeko zerbait ezinezkoa dela. Gero da, problematika bera, beste dimensio bat, problematikak beste dimensio bat dauka, krisi klimatikoak, krisi energetikoak eta beste dimensio bat dauka. Baino garai hartan, baitare gentozen Bigarren Mundu Gerraren osteko olatu batzuetatik, eta munduaren krisi erabatekoaren sensazioa oso zabaldua zegoen. Orain dagoen bezala, beste modu batera, baino ez dakit, zer gertatuko den ezin da aurreikusi, baino bai, beti daude, bizi izan ditugu halako hamarkada batzuk gure inguruan, halako hamarkada batzuk, 3-4 hamarkada, nolabait bazirudiena normalizazio prozesu batean, eta hori bukatu da, ez? Zer datorren orain, ez dakigu, ezin jakin. Beraz, aipatzen zigun Juanek, nola, ez, konparazio horretarako edo konparazio hori eginta, bertze testuinguru batean gauden, eta beraz aspirazioa baitela, jauzi hori ematea ulertzen dut Juan, baino testuingurua bera ezberdina dela, aipatzen zuen Juanek borroka bera ezberdina dela, momentua, jendartea
non dagoen, eta ikusiko da, ea posible den ematea jauzi hori, edo zein kasutan Juan, jauzia aipatzen genuen, izenaren erdia da, eta bertze erdia ekosoziala erabili duzue, galdetu nahi zuen Juan, zergatik erabiltzen duzue termino hau ekosoziala, eta ez adibidez ekologista. Helburu batekin, alde batetik konstatazio batekin, eta da gaur egun ekologiak baldin badu ezaugarri bat, da ditugun arazo sozio-politiko, ekonomiko guztiak gurutzatzen dituela. Hau da, ez dago momentu honetan munduan esan genezake gatazka bat, gerra bat, Ukrainiarena garbi erakutsi du, esate baterako hori ez, edo problematika sozial bat, edozein arlotatik begiratuta, ez duena zerikusirik arazo ekologiko sakon batekin. Eta jo genezake pandemiara, jo genezake krisi ekonomikoetara, jo genezake krisi larrietara, Afrikan gertatzen ari diren urarengatik edo material, meategietako material horniduren beharrezkoa diren materialengatik dauden gatazka neokolonialak esan genezake, Hego Amerikan dauden gatazkak guztiak dute zerikusia nolabait arazo ekologikoekin, lehen gai hoien ustiaketak sortzen ditun arazoekin, burruka indigenak han gurutzatuta daudera bat arazo hauekin, meategietan, lehen gaien arazo honekin. Orduan, baitare alderatuz orain dela 50 urteko egoera eta oraingoa, nik usteet hor ere maila horretan jauzi bat eman dela, eta da, orduan oraindik bagenuela eta jendeen artean eta baita elite eta zuzendari politikoen artean bazegoela, halako oraindik mantentzen zen kolonialismotik gauzak asko aldatzen ari ziren, baina zetorren halako ustiak eta posibilitate infinito bat balego bezala. Hau da, lurra zabala da eta energiturriak eta material iturriak, lehen gai iturriak eta bar, agortezina dira. Orain hori bukatu da. Ja badago kontzientzia bat oso jarria, oso garbia. Macronek bera egarran zuen, ez da, Juan, abundantzia oparotasuna bukatu du. Bai. Orduan, hori abisu bada, bi hauko ezpata, esan nahi du preste egon behar dezute sufritzeko honen ondorioa, baina baita ere konstatazio objektibo bat. Hau da, momentu honetan Frantziaren adibideekin jarraitzeagatik, bere hornidura mantentzeko uranioarena, Frantzia da Japonen ondoren potentzia nuklear gehiena instalatua daukana, zentral nuklear gehien duena, gerra bat mantendu behar du Sahel aldean, Kongo aldean, eta bar ez. Momentu honetan, Europak edo Ipar Amerikak eta Kanadak esate baterako mundu aberatsa edo izen horrekin, eta hala da, esaten dugun horrek, bere beharrak edo bere buruari jarri dizkion beharrak asetzeko, gerrak mantendu behar ditu kontinente pobreetan, ez? Hau da egoera benetan larria, baina bai beste aldaketaren edo ezaugarrietako bat esango nuke dela jendartean, hau da, agintean edo indarrean dagoen diskurso majoritarioen artean, eta medioen kontrolak eta bar, orain larriagoa dira, garai hartan baino. Osea, analogia bat eginez, orduan posible zen gerrilla batek, ez daki Kolonbian edo Kongon,
lurralde liberatu bat lortzea. Eta lurralde liberatu horretan hastea bere utopiaren moduko bizimodu bat. Gaur hori ezinezkoa da. Orduan posible zen mendira bizitzea joatea, orain ezinezkoa da. Mendia ere kontrolatua dago eta industriaren parte da. Eta bar, ez? Orduan, eta jendartean badago halako onarpen, nik ez dakit nola esan, ze hori asko esatea da, baina burura zetorkidan hitza etxitua zen. Nik enuke hori esango, nik egona naiz Afrikan, egona naiz Ameriketan eta bar, eta ez dezu hori kontemplatzen, jendea burrukarako prest dago, eta Europan ere, naiz eta aldea sentitu, eta oso zarkituaren edo kontinente zaharrak badu zentzu horretan, ez? Hemen dena alde batetik aberatsagoa garelako, privilegiatua garelako, baina bestetik baita ere halako kontrol sozial, muturrera eraman dago kontrol sozial baten baitan bizi geralako itxura demokratiko batekin nolabait esateko, ez? Hor da, Afrikan edo Asian edo Hego Amerikan badaukazu kontrol sozialaren alderdi gordina, alderdi odoltsua nolabait esateko kalean ikusten dezuna. Hemen hori estalita dago, ez? Orduan, hor dago aldaketa bat baita ere frankismoaren azken urteetako garaiekin eta barrez. Pixka bat, hirugarren munduan bizi izango bagina bezala, bizi ginela orduan eta orain ez. Orain garbi dago jendeak eta gazteak, zehatenak eta azken hamarkadetan jaio zaretenak bizi duzuela olako normaltasun europear edo mendebaldar bat, ez? Hori dena aldatu da, eta horrek ere zalantza handia sorrarazten ditu. Ze kurioski, ekologiaren arloan, mugimendu ekologista interesgarrienak edo, azken urtetan baita ere, azken hamarkadan edo, leku aberatsenetan ere gertatzen ari dira, Europa iparraldean, ez? Eskandinavian, baita Alemanian, egun hauetan bertan, Frantzian. Orduan, ikusteko dago nora eramango gaituen egoera honek, ez? Juan, azkeneko galderatxo bat eginen dizut, hain zuzen ere, jauzi ekosozial aurkezteaz gain, kanpaina bat ere aurkeztu duzue, izan ere horrekin hasiko zarete, orain berehala lanean, haien luxua gure fakturak, zergatik haien luxua gure fakturak? Hori dalako ezaugarri, bizi dugun egoeraren ezaugarri muturretako bat, ez? Ekologiak aditu guztiek esaten dute planetaren ustiaketaren mugara ailegatu gehala, ez dagola horrela jarraitzerik, suizidio bat dela, benetako aldaketa sakon bat behar dugula eredu sakonean, hau da, nola planifikatu dugun gure industria, gure materialekin dugun harremana, gure mugitzeko modua, gure energiarekin dugun harremana eta bar, muga batera ailegatu geha. Eta muga horrek alarma guztia pizten ari dira, klimaren aldetik eta bioniztasunaren aldetik eta bar. Baino, dinamika hori gutxienez, lehenagotik ere bai, gutxienez industrializazioarekin lotu genezaken historia batetik datorrena, baitare dago lotua espropiazio sistematiko batekin. Hau da, hau posible izan da, guzti hau posible izan da espropiazio planetaren baliabideen esplotazio eta espropiazio sistematiko batengatik, baino baita jendartearen espropiazio sistematiko batetik. Osea, kapitalismoa posible izan da gertatu zelako lehenbizi Inglaterran espropiazio komunal guztien espropiazioak eta lehenengo akumulazio primitiboa deitzezaion hori espropiazio lapurreta hortatik gertatu zen, eta gero segidan etorri zen Amerika osoaren konkista hura, Afrikarena kolonialismoaren mende odoltsu eta gloriosuak, ez nolabait esateko. Hau da,
daukagun sistema da lapurreta sistema bat, espropiazio sistema bat. Eta hori jendeari ere zuzendua dago. Horrez esan nahi du, nekatuta gauden zuten, munduke ehuneko batek, populazioaren ehuneko batek, ondasunen ehuneko 70 edo 80 bere ganatzen ditula. Datuak urtero berritzen dira, eta variante hori gero eta handiagoa da. Hau da, bakar batzuk gero eta aberatsagoa dira, eta gero eta aberatsagoa dira ez azkarragoa direlako, baizik eta kupidagabeagoak direlako, eta botere lekuak mantentzen dituztelako gerren bitartez. Gerren bitartez, lapurretaren bitartez, eta gerrak aipatzen ditu, guk hemen planteatu ditugu, bi aurpegi jarri ditugu horrez, Iberdrola eta Repsol bi enpresa emblematikoren buruzagienak, eta eta nik aipatzen dudan kontu bat, hau ez da, eta persona horiek oso errespetagarria dira, telebistan eta gobernuak errezibituak izaten dira, honore guztiekin, eta ematen dute, ez dakit ez, halako gizatasunaren adibide bezala direla, ez? Enpresa horiek zuzenki, Hego Ameriketan esate baterako interesa handia dituztenak, hilabetero modu indirektoan noski akabatzen dituzte aktivista, naturaren aldeko aktivistak, indigenistak eta bar. Osea, bere eskuak odolez zikinduta daude. Eta gure kasuan, eta etxera etorrita ere, egoera berdina da. Nola liteke olako aberastasuna eta olako irabaziak duten enpresak eta arroki eta modu lotsagabean urtero bere ganantziak eta bere irabaziak gora eta gora dijoazten hoietan, eta Euskal Herrian 100.000 gora etxe egotea ezin dutela kalefazioa piztu negu honetan. Oraindik ez gaudela restrikziotan eta ez gaudela, hori beste kontu bada, ze gerta ziteken olako egoera batean, ez? Orduan, hain da egoera lotsagarria eta hain da egoera salatu beharrekoa, nik uste oso egokia dela astea hortik, ez? Esateko, ez da, denok ez daukagu ardura berdina arazo honetan. Krisi energetiko badago, murriztu ezinbesteko murrizketak etorriko dira, austeritate bat etorri behar du, baino badaude arduradun batzuk, eta arduradun batzuk seinalatu behar dira. Ez dira zerutik etorritako persona jainkotiar batzuk, baizik eta persona batzuk benetan badakitenak, ondo dakitenak ze jolasean dauden, eta orain transizio ekologikoa deitzen dien horietan ere interes lehenak dituztenak, ez? Hau da, bere negozioekin, bere ustiaketakin, eta bere lapurretarekin jarraitzeko asmo guztiarekin, ze hori da bere egin bidea, ez? Eta okerrena da, gure gobernuek eta gure izenean dabiltzanek ere, hoien menera daudela, ez? Orduan, hemen maila askotako, edo zenbait mailatako problematika daukagu, baina hasi behar dugu gauza bere izenakin izendatzen, ez? Esaten eta seinalatzen, eta horregatik, pobrezia ez da ustekabeko fenomeno natural bat, ez? Are gutxiago gure lurraldean, baino are gutxiago oraindik lurralde edo kontinente pobretuetan, are gutxiago. Mendetako eta gaur egungo xahuketa eta esplotazio sistema baten ondorio da, ez? Energia eta klima, beraz, hartuko dituzte, gaitzat haien luxua gure fakturak izeneko leloaren pean, eta hemen, Juanek kontatzen zigun modu horretan, gainera, analisi begirada aski zorrotz batekin eta argiarekin, erranez, hemen batzuek gehiegi xautzen dutela, eskuak odole zikinduak dituztela, naiz eta Juanek erraten zuen moduan, telebistan eta modu aski txukun eta dotorean agertzen diren, eta bertze aldean, jendartean, aipatzen zuen jende guztiori, pobrezia energetiko egoeran. Bueno, Juan, pentsatzen dut ikusiko ditugula, zuen ekintza handana bat, datozen hilabete hauetan, egonen gara adi, zer ekartzen duzuen, aipatzen genuen moduen hemen, jauzi ekosoziala, asteartean,
aurkeztu zen dinamika berri hau, eta horren lehenengo kanpaina, haien luxua, gure fakturak. Hemen, gaurkoan, hau guztia aldatzen, Juan Gorostidi, Jauzi Ekosozialeko kidea, mila esker handik. Zuei mila esker eta laster arte. Eta goazen Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Barainainen 2023ko Etxepare saria aurrentzako album ilustratuak sortzeko aurkeztu dute. Sari honetara aurrei zuzenduriko lan ilustratuak aurkeztu ahal izanen dira. Proposamenak albumaren ezaugarriak izanen ditu, hau da, osagarriak diren irudi eta testu laburren bitartez, ari narratiboa duen istorio bat kontatuko du. Oinarriak web orrian daude. Horrez gain baitere Barainaingo udalak kirol jardueratan izena emateko eta berritzeko epea zabalduko du 2023ko urtarrilean. Hain zuzen ere, oraitzen zabaldu dute. Kirol ikastaro eta tailerrak gazte helduei zuzendurikoak dira bigarren lauhilekorako. Txailaren batetik maiatzaren 30 bitarteko ikastaroa izanen da. Eta Iruñean ere zenbait albiste. Alde batetik 010 herritarren arretarako telefono veteranoak 10etik 8,7ko balorazioa du herritarren artean. Gaur goizean ezagutu du herritarren gaietarako batzordeak Iruñeko udalak egiten duen zerbitzuari buruzko aldizkako kalitateari buruzko inkesta. Horrez gain Iruñeko udalak bertan behera utzi du eremu urdina asteazken honetan elur denboraldiagatik. Elurteek ez dute gorabehera larririk eragin zirkulazioan goizeko lehen orduan, elur plana aktibatu denean. Baitere ingurumen hezkuntzako museo elkarlanean ari da zesikekin, herritarrek beren auzoko airearen kutsadura maila neurtzen parte har dezaten. Interesatuek loreontzi bat jasoko dute etxean jartzeko ortzegun honetan, 7etan, hitzaldi batean azaltzen den ekintza batean. Eta azkenik Iruñean 50.000 euro bideratuko dira 2023an edalontzi berreri bilgarrien erabilera kudeatzera 10 jai ekitalditan baino gehiagotan, Sanferminetan barne. 2022an gizarteratzeko eta laneratzeko enpresa bati esleitutako kontratuaren lehen luzapena onartu du udalak. Lehen erran bezala ere gaur parlamentuan ibili gara legebiltzarkidei zenbat galdera eginez, haien balorazioa eskatuz alde batetik sedizioaren lege berriaren inguruan eta bertzetik baitere honakoa galdetuz. Nafarroak nolabait ere entitateen mapa berri bat behar aldu, eskualdeei eta udalerriei dagokionez, ea zer dioten. Bueno, guk sedizioaren legearen inguruan baiezkoa bozkatu genuen. Uste dugulako urrats bat dela, gatazka politikoak desjudizializatzeko bidean. Jakina da, Katalunian erreferenduma edo erabakitzeko eskubide hori gauzatzen saiatu zirenean eta jendarteari aukera eman zitzaionean bozkatu alizateko, horrek errepresio bortitza pairatu zuela Estatu boteren aldetik eta Espainiako gobernuaren aldetik. Eta beraz, errepresio bide hoiez harago elkarrizketarako bidea abiatzea eta gatazka politikoa den neurrian, gatazka politiko guztiek bezalaxe, konponbide politikoak behar dituzte. Eta sedizioaren delitua planteatuta zegoen moduan, horrek Europan ez dauka bestelako analogiarik, kode penala oso gogorra zen delitu horren inguruan, azken batean, eta konstituzioak argi esaten duen moduan, eta 78ko erregimenak argi lotu zuen moduan, Espainiaren batasuna beste edozein gauzaren gainetik dago. Eta beraz, iruditzen zaigu,
Espainiar estatuak behin eta betiko onartu behar duela gatazka politiko bat daukala, lurralde antolaketaren inguruan izugarrizko krisi estrukturala daukala, eta hemen bide bakarra halako neurriak hartzeaz gain, eta esaten dute urratsa dela sedizioaren legearen erreforma, baina ez dela nahikoa. Horrekin batera, estatuaren nazio diferenteen erabakitzeko eskubidea aitortu behar duela eta gatazka politikoei konponbide politikoak bilatu behar zaizkiola. Ikusi dugu nolako prozesua izan den eta zeren ondorioz eta nola eratorri den lege aldaketa hori. Horrek kezkatu gaitu. Izan ere, frogatu beharko da, ia benetako sinesmenatik heldu den edo interes estrategiko politiko batengatik. Gure aburuz egin beharko litzatekena da sakonki jorratu gaia eta heldu behingoz lurraldetasunaren aferari eta horrek Espainian eragin dituen konflikto politiko ezberdin horiei. Konbentzituta gaude geroa bain. Arazo politikoak politikoki egin behar direla jorratu, eta ez bakarrik jorratu baizik eta soluzio politikoetatik helduko zaigula behin betiko soluzioa ere bai, Eta ikusi dugu, momentuz judizialki aldaketa batzuk egin nahi izan dela nolabait ere, gaia ez da, agerikoa denez, ez da konpondu, mino gaia pixkat makillatu. Edo behintzat hori da antzeman duguna, ez? Uste dugu gauzak ez direla horrela jorratzen, eta ez direla horrela konpontzen. Eta benetako konponbide bat nahi baldin badugu, bestelako bide bat ibili behar dugula. Estatuarekin, gure kasuan harreman bilateral baten bitartez eta bestelako bide horri batekin, eta jakina bestelako baldintza batzuetan. Orduan, iruditzen zaigu zarata unitz egin dela, ez gaude erabat kontra egin denarekin, bino kezkatuta bai ez baitzaigu iruditzen soluzioa hori denik. Eta agerian gelditu dela uste dugu, eta areagotuko dela arazoa, hemen gutxira ere, hala dirudi, eta hala uste dugu ere bai. Orduan, ongi egina dago aldaketa hori, azken batez, bere garaian ere, PPek erabili zuen bere gehiengo absolutua bestelako aldaketa batzuk esartzeko eta judizialki nahi duen mapa marrazteko, eta nik uste dut behintzat hori nolabait ere egin dela bigundu eta bere onera ekarri beste behin, ez dela nahikoa. Azken batez, itzuli gara, 15 aurretik geunden puntu berberera. Orduan, arazoak darrai, eta heldu behar zaio behingoz, aurrez aurre, bilateralki dagokionarekin jarrita mai baten inguruan, eta estatuak egin behar du bestelako lan bat eta bestelako bide bat. Eta ez da ez duenik egin, baizik eta ez diola ekin zikera. Orduan alde horretatik kezka. Agerikoa da, 2019an toki entitateen antolaketa eta finantziazioaren inguruan lege bat onartu genuela, gehiengo politikoak pasan legegintzaldian, 2019tik dago lege hori indarrean, eta lege horrek berak planteatzen zituen eta esartzen zituen epe guztiak agortuta daude. Alegia, bi elementu ziren lege horrek garatu behar zituena, batetik finantziazioari zegokiona, toki entitateen finantziazio sistema osoa aldatzeko planteamendua egiten zen, eta hori bai legegintzaldi honetan eginda, baina agerikoa da, bigarren hanka bat ere bazegoela, mapari zegokiona, alegia Nafarroan, 700 toki entitate baino gehiago daude, kontzejuak eta udaletxeak kontuan hartzen baldin baditugu, mankomunitateak, eta hori Nafarroa bezalako lurralde eta herrialde txiki batentzat askotan problemak ekartzen ditu, efizientziaren ikuspegitik, herritar guztiek jaso behar dituzten zerbitzu publikoen ekitatearen ikuspegitik, eta gerikoa da, era berean, momentu horretan eta pasan legegintzaldian lege hori onartu genuen talde politikoek gehiengo osatzen genuela, eta legegintzaldi honetan desadostasunak daudela.
gehiengoa osatzen duten gobernuko taldeok eta EH Bilduk osatzen dugun gehiengo horren artean. PSNek kontra bozkatu zuen, lege honen kontra, eta orain Nafar gobernuaren buru da, beraz kostatzen ari da adostasunetara heltzea. Baina agerikoa da, lege hori garatu egin behar dela eta mapa horretan aldaketak egin behar direla. Entitatean mapa aldatua dago. Egin behar dena da, dagoen legea bete. Garatu eta bete. Orduan gu izan ginen lege hori aldatu genuenak, eta jakina horren aldekoak gara. Mi ez bagarri legean aldekoa baizik eta lege horrek suposatzen duenaren aldekoa. Ze azken batez legea erramienta da, tresna da. Tresna berez existitzen den behar bati heltzeko. Berme osoz eta ahalik eta modurik ordenatuenean. Edo behintzat hala iruditu zitzaigun guri pasaden legealdian. Aspaldidanik datorren arazo bat da hau, eztabaida luzetik dator, eta heldu genion eztabaidari sakonki pasaden legealdian, eta lortu genuen beharrezkoa zen gehiengoa, behar bezalako mapa bat antolatze aldera, eta legez babeste aldera. Zer gertatu da? Legealdi honetan ez dela behar bezala edo espero genezan bezala garatu, eta agerikoa denez ez da garatuko. Izan ere oso gutxi falta baita legealdia amaitzeko. Akordio programatikoan jasoa dagoen konpromiso bat denarren, ez da bete eta ez da beteko. Eta hori da, PSN-ren debeetako bat, edo, akatsa handienetariko bat. Badira beste batzuk, eta badira, bete gabe geldituko diren akordio importanteak beste sektore askotan ere bai. Mi honetan, hau da pendiente geldituko dena, eta ez da kasualidadea PSN agertu zen kontra. Lege honen kontra, eta aldaketa honen kontra, edo behintzat legeak aurreikusten duen aldaketa horren kontra, baina ez du bestelako alternatibarik mai gaineratu. Ez pasaden legealdian bestelako proposamenik ekarri, ez eta honetan ere. Orduan, ez zaie gustatzen, baina alternatibarik ez dute ekarri. Ez parlamentura, ez gobernura. Eta bien bitartean zer gertatzen da, toki entitatek badituztela beren beharrak bete gabe, ase gabe, eta badituztela gainditu beharreko mugaunitz legea garatuz gero gainditzen aldirenak, ez dakit erraz, baina modu nahiko modu normal batean, nolabait ere esan da, eta momentuan anormala dela daukaguna. Eta daukagu lege bat onartua, garatu gabe, eta toki entitateen arazoak konpondu gabe, eta hoiei heldu gabe bestela. Orduan, nik uste dute PSNek eman beharko dituela hainbat azalpen, honen inguruan, berriz ere kontuen ganbarak aditzera eman du egin behar dela berandu baino lehen zerbait, berez dagoen legea bete eta hori garatu, eta ez bada dagoena egiten, behintzat egin dezatela beste alternatiba bat ekarri, eta ikusiko dugu beharrezkoak diren babes guzti horiek lortzen ote dituen. Egun dagoenak lortu zituen, eta gehiengoak onartutako legea da. Hortaz, bete dezala legea gobernuak. Hori eskatzen dugu geroa baitik. Eta uste dugu beharrezkoa dela, bada lege horretan parte bat bete dena, finantziazioari dagokiona, bino badira beste bi zati oso importante esaterako antolaketana, ia komarkatan eta nola banatuko diren toki entitateak eta nola antolatuko diren, eta beste bat, hirugarren bat oso garrantzitsua dena ere bai, eta bada, zehaztea zeintzuk diren toki entitateen eskumenak eta zeintzuk gobernuanak. Eta nik uste dut legeak argi uzten duela hori, eta horretan ez da bat ere aurreratu. Eta akaso finantzaketa oso importantea da. Bino akaso beste bi parte horiek egunerokotasunari begira eta ez bakarrik gaurkotasunari begira baizik eta etorkizunera begira igual importanteagoak dira finantziazioa bera baino.
Orduan, komarken aldeko banaketa hori jorratu behingoz, eta zehaztu ongi zeintzuk diren batzuen eta besteen eskumenak, pendiente dagoen lana da eta urgentea den lana da. Ikusi dugu esaterako 0,3arekin, ez? Eta ikusiko ditugu arazoak hortik eratorritakoak ere bai, eta ez 0,3atik, baizik eta eskumenak modu argiago batean ez bereizearen ondorio diren arazoak ikusiko ditugu zalantzik gabe. Hala gertatu izan da urtetan, eta ez bada konpontzen, berdina gertatzen jarraituko du aitzinera ere. Orduan, uste dugu erraminta badagoela egina, eta inbehar dela aplikatu. Mapa aldatzeko guk oso garbi ditugu bi elementu. Batetik, herritarren gandik gertuen dauden instituzioak mantendu egin behar direla, beraz guk ez dugu uste kontzejuak desagertzea, edo udalak desagertzea konponbidea denik, beraz hortik abiatuta guk planteatzen genuen, eta horrela jasota gelditu zen lege horretan, eskualdeak osatzeko aukera. Eskualdeak osatzea, azken batean, udal txikiak direnak eta kontzejoa kontuan hartzen baldin baditugu, egun mankomunitatek egiten duten lan hori, hainbat udal eta hainbat kontzejuren artean zerbitzuak eskaini ahal izatea, merkeago ateratzen zaielako txikiak diren udal eta kontzejuei, eta azken batean, aukera berdintasuna bermatzen duelako Nafarroa osoko herritarren artean. Eta beraz, gure ustez momentu honetan egin behar dena da, ahalik eta lasterren, baina legegintzaldiaren ondarretan gaude, eta segurazki heldu den legegintzaldirako geldituko da, baina eskualdeak sortzeko prozedura abiatu behar da. Eskualde horiek sortzearekin batera, zerbitzuen eskaintza ere modu integralean ikusi behar dugulako, lurralde kohesioaren ikuspegitik eta herritarren eskubideen ikuspegitik. Baditugu hainbat gai mahai gainean eta bat zalantzik gabe bada osasun arloari dagokion gaia, anitza eta komplikatua eta konplexua eta greba dela eta ez dela, berriz ere mahai gainera atera dira. Gai horren inguruan hausnarketazko eta erreibindikazio asko ere bai, eta guk argi eta garbi erakutsi dugu zein den gure kezka, eta uste dugula baliabide gehiago egin behar zaizkiola bideratu horri, ez? Ez dakit konpontze aldera, baina bai behintzat laguntze aldera, pixkat egoera biguntzen eta horren gordina dagoen egoera hori pixkat nolabait ere lehuntzen. Baina, bada beste gai bat, justo aste honetako osoko bilkuran landuko duguna gero abaik ekarrita, eta asko kezkatzen gaituena ere bai. Eta zerikusia dauka toki entitateekin oso bereziki, eta bizi dugun une politikoarekin ere bai, denok jakin badakigu hauteskunde garaia bertan dakagula, eta aurre kanpainan murgilduak gaudela honez gero, eta hemendik oso gutxira bertan bera geldituko dela parlamentuan aktibidadea ere bai, eta korteak egingo direla bertan bera gelditu disolbitu, ez da? Guk nahi dugu konpondu herrietan gaur, eta ari naiz herrietan Nafarroak baditu 272 herri eta beste hainbat kontzeju. Oso garrantzitsua da gure lurraldean antolatzea behar bezala, ez bakarrik mapa, baizik eta politikoki ere bai, udal hoietan guztietan aurkezteko, hauteskundetara aurkezteko aukera. Ari naiz, siglekin edo alderdien eskutik aurkezten ez diren hautetsi horiek guztiek egiten duten aldarrikapenaz, eta hautetsi ez direnak, baina hautetsi inoiz izan nahi duten horiek egiten duten aldarrikapenaz. Eskubide osoa dute herrietan, alderrietatik bestelako modu batera antolatuta, eta bestelako akordioen bidez aurkezteko hauteskundetara alderdiek dituzten baldintza berberekin. Eta uste dugu, hau oinarrizkoa dela demokrazian babesarako eta demokrazia behar bezala garatu ahal izateko. Gure lurraldean bereziki dakagun mapa edukita, ezta? Orduan badakigu badirela beste gai
importante, potolo eta urgente asko, hoiek jorratzen jarraitzen dugu, baina hau bereziki klabea iruditzen zaigu, hemendik oso gutxira, martxoan gutxi gora bera, etengo den aktibidadea, eten aurretik jorratu nahi dugun gaia da, eta hemendik oso gutxira maiatzean ditugun hauteskunde horietan berme oso aurkeztu ahal izateko talde horietan eta gure herri guztietan, ez da? Orduan, horren aldeko lana egiten jarraituko dugu, hautetsi askoren eskutik, eta urtetik eta atzetik datorren aldarrikapenari nolabiteko erantzuna emanez, ez? Oso kezkatuta gaude, eta azken aldian asko hitz egiten ari gara, osasun sistemaren egoeraz, eta sindikatu medikoak iragarri du otsaila aldera greba bat egingo duela. Agerikoa da, arazo estrukturalak ditugula osasun bidean, atzetik datozenak, beste batzuk azkartu egin direnak pandemiarekin, eta legegintzaldi honetan egin den osasun kudeaketarekin kritiko agertu gara, azken hilabete eta urteotan. Baina egia da, medikuak planteatzen ari diren hainbat aldarrikapen positiboak izango liratekela osasun sistema hobetzeko eta herritarrei eman behar zaien arreta hobetzeko. Hori bai, oso kezkatuta gaude, osasun departamentuak medikuen esklusibotasuna, alegia osasun publikoan soilik aritzeko daukaten bete beharrarekin, horrekin amaitzeko prestutasuna agertu duelako. Sindikatu medikoak eskatzen duen bezala, eta hemen Navarrasumak edo eskuinak eskatzen duen bezala. Gure ustez hori akats larria litzateke. Eta akats larria litzatekeelako izango osasun publikoa indartzeko, baizik eta osasun pribatua indartzeko. Momentu honetan medikoaren gehienek osasungintza publikoan aritzeko bete beharra dute, eta esklusibotasun hori kentzeak ekarriko luke denek aukera izatea soldata berberarekin osasungintza pribatuan aritzeko. Eta hori sektore pribatuaren mesedetan izango litzateke, eta inondik inora herritarren arreta hobetzeko neurri bat litzateke izango. Beraz, gu erabat kontra agertuko gara, eta gobernuak hori erabakitzen baldin badu, gure ustez horrek ondorio larriak ekarriko ditu osasungintzarako, eta aurrerantzean ere administrazioan lan egiten duten gainontzeko sektoreetan ere esklusibotasun hori kentzeko atea irekiko lukelako nolabait. Hauxen izan da dena gaurkoz, magazin honetan hortzegun honetan urtarrilaren 19an bihar ere hortzirala hemen izanen gaituzu elkarrizketa gehiagorekin, informazio gehiago eskainiz eta gero asteburua pasatzera eta astelehenean berriz hemen bueltan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.